bi proba izango dira, bat izango da proba herrikoia, herrikoiako izango dute 3 kilometro korrika egiteko, 6 bizikletan eta bukaeran beste 2 korrika egiteko, eta proba luzeen atako dianak, horiek izango dituzte 6 korrika, 15-16 kilometro inguru bizikletaz, eta bukaeran beste 3 kilometro korrika. Ibilbidea ez da iazkoren berdina, zergatik aldaketa du? Bueno, esate zuten Ibarrakoa mendi bizikletan ibiltzen jendeantzako zorresa zala eta ez zeukala zati teknikoa handirik ez zeukala, eta urten erabaki du pixka eta aldaketa hori sartuta gogortasun puntu bat sartu eta era berdinen ere goiti berakotan ere pixkat zati teknikoagoak ere sartzea. Lehendabizi jendeak eskatzen zigun horrelako proba bat egiteko, proba herrikoi bat egiteko, luzea gogorrek jamentzan berarentzako, guk jarri genien, baina egia izan da jendeak ez du erantzun. Aurreko urtetan 20 parte hartzaile inguru izan ditugu, eta urten gure erronka da, aia 40 bat o 50 bat parte hartzaile inguru izango izaten dian proba motxean, eta horretik ari gara jendea banaka, herriko jendea dakiuna, pixka kirolari dana edo kirola egiten duna, animatzen ari gara. Betikoak etortzen baldin badia, horra aurrean behar dula Julen Larruzea bat, aurreko urtean 13 probetatik 11 irabazi zituen, edo 10 okerrez baldin banabil, eta aurten ere lehenengo proba irabazi egin du. Orduan, ura etortzen bada eta uste dut badatorrela favorito nagusia da. Eta aurreko urteetan, lehenengo urteetan oso aurren ibili izan mutil bat Endika Gartzia, eta azken 2 urte hauetan gutxiago ibili da, baina aurten badakigu oso ondo preparatu duela eta azken proban igartzan 2. izan zen, eta ura etortzen bada ere gerra pixkat emateko egongo da.